Bueno, Gabon. Eltongo akaboko osoko bilkura da. Gai ordena ordeko gu. Da, bueno, betiko lezen gu. Beste barik, hasiera mongozagu. Lehenengo puntuari, 2013ko urriaren 11 eta 30 batzarrei dagozkin aktak onartzea. Betiko moduen, zer gehitu gure bada, edo aldatu, kendu. Vale. Bueno, onartutzat gelditzen dira orduen akta biak. Bigarren puntua, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko Administrazioarekiko auzien salaren 554/2013 zenbakia epaiaren kontu emotea. ELA Sindikatu Konfederazioak aurkeztutako administrazioarekiko auzia rekursoa dela eta jarraitutako prozedura arruntean emondakoa. Kontu emote honek eskatzen dau bat 3-1-7/2011 prozedura arruntean Euskadiko Erkidegoko Auzitegi Nagusiko Administrazioarekiko auzien salak emandako epaiaren jakinaren gainean gelditzea. Epai horretan jasotakoa betetzea. Hau da, Udalaren eta Kulturetxeko 2011ko plantilla organikoan ondorengo plazak sartuz lan kontratu mugagabea ez finkoa duten pertsonek okupatutakoak. Zehazten dira, zeintzu diren plazak. Hirugarrena, plantilla organikoa Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea aurreko paragrafoan adierazitako plazak sartuta, esan dugu moduen. Eta laugarrena, ebazpen honen berri emotea elkarte edo Erkidego Autonomoko Auzitegi Nagusiko Administrazioarekiko auzien salari. Hori da eskatzen dauena, kontu emote horrek. Gero, 3. puntua, 4. 5. eta 6. puntuak ogasun batzordetik pasauta dagoz, eta horripe kontu emotekoa dira, baina 6. Udalaren aurrekontuko 5/2013 kreditu aldaketa espedientea onestea gizarte ekintza saileko partidak egokitzeko hor egiten dan kreditu transferentzia hori erabaki hartzea eskatzen da. Eta izango litzake gutxitu beharreko partidak gastuen aurrekontutik aktibidades berdinsareakoa eta beste programa batzuk prebenzion komunitariakoak 4.019,71 euroko partidak gutxitu eta ekintzak emakumearen bulegora joango liratekenak. Beste horren beste. 4.019,71 eurokoa. Hori da proposamena. Orduen, 6. puntuari dagokion bosketa, proposamen horren aldekoak aho batez onartzen da. Eskaerak eta galderetara pasa horretik, bi gai dauz edo gongo liateke eztabaida gai. Bata da, 2013-2017 urteetarako Gernika Lumoko Udala Administrazioko euskera plana behin-behingoz onartzeko proposamena, eta bestea pasealekua dela eta udalbatzak adosteko puntua.
hori bilek gai zerrendatik kanpo. Eta mozioen artean, egongo litzateke EH Bildu aurkeztutako mozioa, Sevilla 2 espetxeko egoerari buruzkoa, eta alternatiba bat, mozio alternatibak EAJ-PNV udal taldeak aurkeztu dauena. Dakizuen moduen, gai zerrendatik kanpo eztabaidatu ahal izateko, botazio egin behar da. Orduan, eztabaidatzeko alde dauzenak, hau bat esan hartzen da. Eta 2017 urteetarako Gernika-Lumoko udal administrazioko euskera plana behin-behingoz onartzeko proposamenak hauxe dino. 2008 eta 2013 urteen artean indarrean egon den euskera plana amaitutzat emotea, horrekin 1990 urtean hasitako administrazio euskalduntzeko faseari bukaera emanez. Gernika-Lumoko udal administrazioko euskera plana 2013-2017 behin-behingoz onartzea udalbatzak proposamen honen lehenengo erazkineko alegia. 3. puntua, behin betiko erabilera plan berria onartzeko, urtarrilaren 7-tik 22 arte iraungo duen prozesu irekiko da. Talde eragileko kideek ekarpenak egin ditzaten. Halaber, sindikatuetako ordezkariak urtarrilaren 15-erako dituko dira euren alegazioak entzuteko. Egongo die ordezkariak? Ekarpena jasotzeko prozesu hori bete ostean, behin betiko euskera plana onartuko da osoko bilkuran. Eta laugarrena, erabaki honen berri, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailordetzari eta Bizkaiko Foru Aldundiko euskara sustatzeko zuzendaritzari emotea. Espezuka saldu. Bueno. A ver, orain, honegaz. Jonek proposamenien, ondo entzuten da? Jonek proposamenien ondoa saldu dago moduan, gaur dakat proposamena osoko bilkura da, behin-behingoz onartu daiten. Behin-behingoz. Esan gure dau, hau dela provisionala. Hartuko dugun erabakiz gaur dela provisionala eta egin beharrekoa. Mesedez, itxarongo dozu apurtxu baten? Errespeto bak itxienez, asaltzen demenari. Plan hau, ordezkari sindikal guztizek daukazu eskuratuta, ni bidali eta abenduaren 7an, larun bata, baina 9an irakurriko zenduen, da 9tik eta gaur arte, gaur segun da, 23. 9tik eta 23 arte zein bat egun daude? Entzun pizka ba, lehenengo entzungo dozt... Etxaina bortxue. Galdera inbadu eranderak. Bale, ondo, jazta. Galdera bat indabe, nik erantzun aredi momentuz ez erantzun ezebe. Zugein proposamena eskatzen du, mesedez, neuk azalpen guztiz emon arte, izilik egon daitezen. Erantzunek emoteko aukeri ebe izan daidan. Lehenengo zuepe entzun. Beraz barri bazikonaz. Zirriborroa, eta ondo dino, euskera zinegotziaren proposamena, zirriborroa, 9an eskuratu zenduen danok. Epeekin, esan behar dut, teknikariak egin daukibela egia da, ekainerako. Euren proposamena, zinegotziagaz kontatu barik. Ze partaidetza prozesua, aipatzen dugu, eta partaidetza prozesua azten da oinarritik. Hau da, zein da gure plana izan behar dana? Ze dinot, planak, teknikariek eroaten dabe zaurrera, baina diseinatu ez teknikariek bakarrik egin behar dabe. Hori azteko. Beraz, plana eskuratu, egia da, uztailaren erdietan, euskara zinegotziak eskuratu eban, teknikariek proposatutako txostena, euskara plana. Uda guztian landuta,
irailaren lehenengo batzar batean teknikariekaz, batzar batean, azaltzen dut, enatorrela bat plan horren planteamenduarekin. Eta gure da partaidetza fase bat igiri, iraileen. Neuk ez daukat orain dino, iraileen bukatuta plana. Ni enago liberatuta, enago, plan guzti ez, berbetan nago. Neupe dinot, nonok aitortuko deutzo baita ere, politikari bati, planak egiteko ahalmena, eta eskumena. Mesedez, ez ebagi. Itxia maitzen, da entzun. Da gero, etorko dire galderak, zeneupe astize beharko dut, zeuen irakurtzeko. Bale. Beraz, onartzen dut, komunikado danerako, ja abendua izan dela. Baina, baita be, bai euskera batzordean eta tokaten izan lekuan, azaltzen joanaz, plana aldatu egingo dala. Eta esaten joanaz, politikario badaukagula hor zer esana. Hau besta eskutatu. Abenduan, eskuratzen dozue bederatzirako zirriborroa. Ordurako, gero, zirriborroa irakurrita, euskara teknikaria txosten bat prestatzen dau. Bale. Ikusten dozuena, modifikatuta, gehien baten euskara teknikariaren ekarpenakin modifikatuta dago. Dagorri zabertzen da zirriborroan. Bakarri dauke zirriborro hori, 3. zirriborroa, zondino bezirriborroa da, da 4. bezirriborroa izango da, egize da talde eragileko kideak. Bai, 3. zirriborroa, holantxe deitzen da. Gaur, talde eragilea da euskerako batzorde informatiboa. Hori da talde eragilea. Gehi teknikaria, orain arte daukagu zen teknikaria, lehenengo teknikaria, 2. teknikaria, eskuintza teknikaria eta trebatzailea. Bai? Horrek eta inor bez gehiago ez da talde eragileko kide. Ez paraze talde eragileak konbidatzen dauela nonor. Eskubide guztizekin. Baina ezin dana da konbidatu bat aurkeztu talde eragilean inok deitu barik edo komunikatu barik talde eragileari. Da hori gertatu da gaur goizean. Bale. Egin dugu batzara, 3 orduz iraundau eta hainbat ekarpen jaso ditu barriro planak. Bai ala ez. Teknikariak ezarritakoak eta sartutakoak. Jaso dira, ia danak. Exacto, ia. Ia danak, ze danak ez dauke sartu beharrik. Irizpide esango du, barriro be, badaukagula politikario pe. Segidu ingot. Beraz, 4. zirriborroa izango dana, zuzenketa guzti horrek eginda, luzatuko da. 26an, sindikatua barriro hartuko dozue, orain 4. zirriborroa izango dana. Eta, urtarrilaren 15ean, dituko zaitxuegu bilera batera, zer daukazuen esateko entzuteko. Ze, egia da, prozesua aurrera eman behar gendula, baina egia da bai, hilabete luzatuko dala. Beraz, konturako hasi baginelez eztabaidatzen azaroaren hasieran, bardin. Da ezin zatekeen berandu izango. Barriro dinot, hau, behin-behingo onarpena hartzeko da, zergaitik. Bestela, plana galdu egiten dugulako subentzino guztizekaz, aurteko subentzino guztizekin. Eta ez dut irakurri sindikatuen horri hau, lehenengo lerroa baino, ze plenoa beste gauzabatzutarako hasi dugu. Baina neupe, hau irakurri beharko nuke, ze lehenengo esalditan daia guzur bat. Esan ningo dut. Ena sartuko eztabaidan. Hemen dino. Gaur, eztabaidatuko dugu urtarrilaren 15ean. Astize daukazue. Behingo onarpena behar dauelako, bai, ze bestela esan dut, urtea bukatu baino adinago, espaizako emoten galdu egiten dugu. Lehengo planari prorroga. Nahi eta nahi ez izan behar da lehengo plana. Bale, oso ondo. Hau da, baten bati aitorten dutzagu bebai eskubidea, daukan eskubidea? Dinot, instituzio batek ez dauka bere proiektua diseinatzeko eskubidea? Baina, lehenengo momentuen kontu mundu kontu hartzaileak. Si estás sententzia asko.
Eta Espe, lanpostu guzti honek egon behar Josetxo. die plantilla organikoaren barruan. Ez konteste bereri. Plantilla organikoaren barruan egon die. Eta Nik plantilla organ... plan bat erabilitza. Plan bat erabilitza. Listo. Politxo. Espe, bueno, zuk azaldu duzu, Ez ondino plana ez dut azaldu. etxeren. Areri kontestetan ez egon, eurek errespetorik espadeke, gu iseldu egongo gara. Respetua. Ingo berba, azkeneko sorturtetaz. Ixo, gure gozu, bi aldetatik egongo direko gauzak, behingo berba, errespetuaz. Tengo berba, zer da sententziak behin eta berriz urten, eta udaletxe honek ez ditzu kumplitzen sententzia danak. Inspekzioko informia nun dau, kontentiosoan nun dau. Eta oin bilanpostu, ez tozu egura... Bilanpostu? Bai, zirriborroak esaten dau, bilanpostu gutxiago da zela. Elakoak, claro. Bide legatu. Kasualidades. Bai? Kasualidades bide legatu. Uste dut Euskarako plana ez da bela irakurri. Ez tozu irakurri. Ez da irakurri. Ez tozu irakurri. Errespeto gehiago espadau, plenoak gelditxu ingo dugu. Ze, claro, edonor etorten bada, gu geure izena bizena dugu zamen, da gu gara honen erzien ordezkarizek. Etxerain, neuna berbetan. Eta afiliauak eta euren izenien gatoz. Eta gertikarrak bai, Hori bada problema dana, izena bizena. Dana izena eta bizena. Nik Euskara plana azalduko dut. Hori dagokit. Beraz, amaitutza zergaiti jotzen dugu. Euskara plan hau, bitu, lehenengo legea, Euskararen legea, 1982an ataratzen du Eusko Jaurlaritzak. 1980an hasten dira Euskara sustatzeko plangintzaldiak. 80an. Gaur egun gauz, 2014an sartzen. Lehenengo helburua zen euskalduntzea. Da, iaungo plan guztietan hori zera helburu nagusia, euskalduntzea. Hainbat urtetan proposatuak eta benetan ikusten dugu helburu hori bigarren maila baten itxi behar dugula. Badaukagu zentzunbako gauza asko. Euskara, sartuko nintzateke planaren gauza zehatzetan behar bada ez dauena merezi. Baina, benetan, euskara atal batean sartu, eta euskara ez dela erabiltzen, ahoz, ninot, apurre tristie da, orduan, helburuak eta estrategiak aldatu behar die. Ze, ja ez da helburua euskalduntzea administrazio honetan. Administrazio honetan, helburua da erabilerie, euskararen erabilerie. Administrazio barruan, eta herritarrek eraginda izen gure dugu plan honetan. Irakurri ezkero hori ikusten da. Herritarra bihurtzen doguz eragile. Lehenesten doguz hizkuntza eskakizunak. Lehenesten dugu herritarrarekiko hartu emona zuzenien dekoen langileak horrek lehenestea euren lan jardunetan trebatuz, zeudalak trebakuntza saioak eskiniko dutziez, eta hizkuntza eskakizuna lortu edo ez lortu pasako da bigarren maila batera. Ze badaukaguz, hainbat langile oso ondo moldatzen direnak euskeraz, eta urtero proposatu behar zake perfila ataratzen joateko. Eta hori da frustrantie, langileentzat eta guretzat ere bai. Beraz, euskera tala izendatze dana titulua dekilako eta baina gero sartu eta erabilarik ez dagoela, tristie da. Beraz, uste dut erakundonek, bebai aitortu beharko izako eskubideren bat, eskubidea dokola bere plana, bere helburuak eta bere estrategizen arabera eta bera pentsatzen dauen moduan egiteko, diseinatzeko. Orduen, plana irakurtzen dozunean ikusiko dozue, baloratzen dugula jendaurreko lanpostu izetie, baina ez administrazioa deitzen dagoena jendaurreko. Ze hor badaukaguz gizarte izaerakoak eta inbeste euskera talak eta tituluak eta barrak ez. Jendaurrekoa,
bai, izan leiteke administrari bat, jendaurreko lanpostu dauka, egize da, eta gero, bigarren zutabe baten jendiegaz tratu edeko baita be. Baina, adibidez, bere lanpostuen, lorazain batek, ez da jendaurreko lanpostu lorazain bat, baina herritarrekin badeko tratu bai ala ez. Bai, orduen, hori kontun hartu behar da, eta bere prestakuntza eta trebakuntza eta hori lehen etxigin behar da. Orduen, moldaketa bat helburuetan da estrategizetan. Da eskubideko erakunde batek hori egiteko. Eta horretarako, amaitxu egin behar da orain arte planteatuta egonda moduen plana. Amaitxu egin behar da. Eta gero, sartuko ginateke, iken dozuzan erreindikazioekaz. Baina, uste dut, esan dodala, ez dakit zeozer ez dodan esan, baina helburu nagusize goitxi bera aldatzen da, eta beti gora. Eta estrategia pe bai. Eta legiek doguz lagungarri. Lagungarri. Ez itxogarri. Ez dakit orain debate zabardu behar den. Euneko unien, hombre, keados, esan dozu nien, euneko unien, zelan inbidan hori da asuntua. Oinarteko langile guztiak inbidan, edo estan inbidan. Hori da asuntua. Sententzia batzu daz, eta ez tozue bete gura, eta hau, gure iritsixen, Urtarrilaren 15ean, mesedez, alegazio guztiak, irakurri ondo plana, botako dotzuet etzi, ez, 26an, botako dotzuet 4. zirriborroa izango dana. Eta, urtarrilaren azkenengo plenora arte, urtarrilaren hilabete dekogu, ez da bai datzeko. Da ez da, inposaketari baiade bai dau, benetan, mogiduko ez dan printzipio bat. Helburuak eta estrategiak plan horrek ez ditu mogiduko. baina hori ez da... Zelan inbiozu? Esan dut argi? Lehenengo puntuan kontuartzaileak esan dagoen guzti hori bete behar dozu edo ez? Lanpostu guzti honek plantilla organikoan egon behar die, bai, ero ez? OPN arte, bai, ero ez? Ez que... Ez dauz. Nik ez dakit nogazaren eta zeizileko zuen, da ez duzu eskatu berbarik. Hemen gitxienez be, berban bidanien eskatu ditzen da. Eta hoen, Luis, edo denekoak zeuzer esan gure baduzue, zeuzer esan gure baduzue. Bai, honen inguruan, bai. Goizean eukidugu batzarra esan duzu moduan ezpe. Eta batzarrean guk zehozer esan dugu be bai, plana dalata. Hau da, teknikariek egindako txostena, ekainetik dago, zuk eskuratu zenduen ustailean, hola nahi patu duzu. Eta gero, plana, bai. Plana, baina teknikariek landutakoa eta hori, ez? Esan duzuna, zuk parterik ez duzu hartu eta, bueno, teknikariek. Eta euren erizpideak eta balantze bat egin dabe bai, aurreko planak zer izan diren, eta, bueno, ebaluaketa bat egin ondoren, aurkezten dabe plan bat. Uztailetik daukazu plana. Guk noiz eskuratzen dugu plan hori? 17an. Zeurea, gero alternatibo bat, bai, Itxabengo bestela maitu arte. Bai. Bueno, gero, zuke aurkezten duzu zeure plana, ez datorrena bat teknikari egindako planarekin, baina noiz aurkezten duzu? Guri bidalita abenduaren 7an, uste dut. 7, 9, bueno, 7an. Orduan, 7an eskuratzen dugu zeure plana. 17an teknikariek egindakoa, baina gaur bertan, batzarrean, 3. zirriborroa eskuratzen dugu. Hau da, 2. zirriborroa zuk bialdutakoa, matizazioekin, eta teknikariek esandako gauza batzuk ontzat hartuta edo zeure planean sartuta. Ezta? Teknikarien plana, 17an. Maiganean aurkitzen gara, teknikarien planagaz. Zeure planagaz, 3. zirriborroagaz, goizoko 10etan. Eta, teknikariek egindako abenduaren 16an, konparaketa bat. Euren txostenean, euren planean agertzen dana,
eta zu proposatzen duzuna. Eta hor agertzen dira, zeure planean dauzen, akatzak, kontraesanak, eta abar, eta abar. Hori dana goizeko 10:00. Eta dirudienez, konparaketa hori 16 dago. 16ko data daroa, 16koa. Karo, gu aurkitzen gara horrekin, eta gure postura, gure jarrera zein izen da, ez gara ziko eztabaidatzen, eta eskatzen dugu, denpora aukitea hori dana eztabaidatzeko. Alan da guztiz, gu ez gara sartu, nik esan dut, ez nazela sartuko, geure ekarpenak egingo duguz, baina behar da moduan, gauza serioa dalako, eta denpora behar dugu horretarako. Eta txosten guztiak eta papel guztiak, batzuen eskuetan egon barik, danon eskuetan egon da. Orain dirudienez badeko guz. Ez dakit langileen ekarpenak eta eskuratzen dugu zenean be, itzordua dekogu jarrita, ez da? 22an edo lakoren bat, ez da baidatzeko. Eta ekarpenak egiteko asmoa dekogu. Baina, eta hor egon gara, batzarrean, entzuten eta ikusten, teknikariek esandakoa eta zuk defendatzen zenduna. Teknikarien aldetik eskaera bat egon da. Gaur plenora ekartea, euren txostena, abia puntu moduan. Bitorrek egin jau planteamendu hori. Esan dugu. Behin-behinekoa bada onarpena, zergaitik ez teknikarien txostena eraman ezera? Zerera? Bilkura osora? Plenora? Eta dirudienez hortik ez dagoen zer eginik. Eta azkenean ekarri duzun izen da, 3. zirriborroa, eta bertan jasotako onino modifikazio batzukin. Beti, eta argi itzi duzu, egongo dela epe bat, komentatu dugu urtarrileko plenoan aprobatzeko, edo otsailera arte bebai, apurbet, geldiro ibiltzeko eta hori. Kontraesana dauz, bien artean, eta nik ez dakit, euskaren arloan gure badoguz, holako adostasunak eta lortu eta importantea da, eta orain arte adostasunak nik uste dut esfortzu bat egin duzula bilatzeko, ez dakitoin zergaitik ez, zergaitik ez egin, alegin hori ez da, bakoitzak beren puestoetatik, beren posturetatik urten apurbet, eta besteenak begiratzeko, ez da. Hau da, eta heldu garenean 3. puntura, nik ez do jakin langileak etorko direnik eta, baina 3. puntura heldu garenean hor ez da egon eztabaidarik, ez da egon. Egon da eztabaida bat, Bitorrek esaten, ia beren funtzioak zeintzuk izango diren, lankargak eta abar, eta besterik ez. Nik uste dut aukera aukiko dugula ekarpenak egiteko, prest gauz aportatzeko, eta ikusiko dugu ia zuen aldetik ze jarrera dagoen. Imaginatzen dut zure txostena esaten gabiz, ez da? Imaginatzen dut izango dela gobernu taldearena, ez da? Edo EH Bildurena. Dana dela nik uste dut gomendio moduan, ez? Eskatuko nizkizu apurbet adostasunaren bidetik joatea, ez? Eta adostasunak ez dugu esan nahi joatea, ez daki zein bideetatik, ez direnak, irrazionalak direnak, eta abar, ez? Teknikariek badaukate ibilbide luze bat, planekin, planaren ebaluaketa ona da, datuak esaten dabe hori, eta zuk dinozu orain filosofia aldaketa bat egongo dela. Ikusiko dugu, filosofia aldaketa hori norainokoa dan, edo izkutatzen badeu beste gauza batzuk. Hori, ekarpenetan ikusiko da, eta ekarpen horren aurrean hartzen den jarreran ikusiko da. Behin-behineko onarpena da hau, eta guk uste dugu azaldutakoagaitik denpora egon dela, jakin dugu urte amaiera hor dagoela, jakin dugu derrigorra dela plan bat aurkeztea, eta uste dut denpora joan dela harin.
eta gauzak ez direla egin, eta zuk ekiko zendun borondate ona, eta aipatu dozu ez hauzera liberatuta, eta abar, eta abar. Baina, klaro, administrazioan epeak dira, eta prozedurak dira. Orduan, bueno, geure botoa kontrakoa izango da, baina zabalik, behin betiko plana egiten danean, ikusiko dugu zelako harrera daukeen geure proposamenak. Bueno. Uztailetik eukido dela teknikarien plana. Txostena beste gauza bateri ditzen dutzat. Teknikarien plana, bai. Udan, plan hori aztertu, eta irailean, lehenengo bierra, eta irailaren bederatzean, izen zan teknikariekin, plana egin eben teknikariekin batzie, zen norabide aldaketa gureko neuken helburutan da planteamentutan azaltzeko. Ordu eta erdiko bilera, eta tanto bat eneban jaso. Beraz, moldaketa bat eitzekotan, diskutitzen hasi behar dut, lehen fasetik, lehenengo sortzi horri aldetan, ezer, eta antxe egon ziren planteamentuak. Adostasuna zertan, zeren inguruan bilatu behar da adostasuna. Gero, nik plana egin behar izan dut. Baina nik plana egitea, amaitu dut, abenduaren 6an. Eta hori, benetan, epiek derrigortuta. Ezin izan dut, eta orduek sartu da zoma duen. Jakin dozue, ni planarekin bueltaka nabilela. Jakin dozue zuek, euskera batzordekideek, herri batzordekideek esan gure dut, eta baita teknikariek. Eta baki izen zentzunetan duan, zeia planteamentuen aldaketa proposamena emonotzien irailien. Da ez egoan adostasunik hor. Zer egin bian eban? Plana eitxeko ondino. Orduen, amaitu bezain laster, da zin dagizu, eta amaitu bezain laster, eta 15 eguneko epea zaintzeko, 7an bidaltzen do korreoz. Jakinda zuzenketak ekarko dauzela, eta zirriborroa deitzen da. Eta gainera, hizkuntza politikako sailordetzatik, teknikariekin konsultata, ia epeetan zabalduleiken apur bat, ze ostantzien oso estu gabizela, hau ze partaidetza prozesua egiteko, eta ezetz. Baina, eurek emoten dozte formula. Bestela galduko dugu zala, subentzino guztiak. Egiteko behin-behingo onarpena, gure planari, eta gure planari dinot. Ze, klaro, baita esan du teknikaria taldera gilean goizien zergaitik ez eukidogun planari. Baina, abia puntu ezalako izango. Abia puntu hau diskutitzen gauzena izango da. Ez ja, bazterrien izteko nagoena. Horreaitik, behin-behingo onarpena ez da planteatzen teknikariek egindako planarekin. Eta oso lan txukuna egin dabe, ez dut ukatzen, benetan, Amendik esan nahi dut, txapo teknikarien gatik. Euren lana oso ondo egiten dabe. Baina nik uste dut, aitortu behar zakula, beste batzu dira, kapazidade bat, gauza planteatzeko. Bueno, orduan, aurretik emon estan eztabaida, atzetik emongo da, baina emonengo da. Ez dugu ukatzen, eztabaida ez dugu ukatzen, baina adostasuna zeren inguruan bilatu behar da. Ze, hainbeste karpen, zirriborrotan gorriz agertzen direnak, gehienak teknikariak eindakoa dira. Da gaur goizien, eindauzen ape, ia danak sartu dira. Horregatik ongo da laugarren, ia danak. Ia danak. Funtseskoak ez. Funtseskoa berarentzat. Funtseskoa berarentzat, ez niretzat. Eta? Da ni euskera zinegotzia. Hombre, eske, a ver. Funtseskoak norentzat izan behar dira. Adostasunik ez badago. Bale, jazta, kitxo. Kitxo, orduen, adostasuna topateko unea egongo da. Da adostuko da aldana, eta ezin dan adostu negoziazio guztizan egoten da, adostu ezin dan zeo zer. Adostuko dan asko eta adostu ezin dan zeo zer. Ez dut entzungo, benetan ez dut entzungo. Kaleratzeak, ez badezu entzun, esatezu. Altu esan be, zein duzu.
Ba, ez dakit, amaitu dudan. Bakarrik esan gure dut, irakurri dudan lehenengo lerrobietan, elaren informatiboan, horri informatiboan, guzurra dagoela ja. Hemen ez da kaleratuko inor, gauzatxo bat. Plan hor, entzungo duzu? Plan honek, orain artekoak, eukidauz kontratatuta langile batzuk obra bat egiteko. Bai. Bai. Erabiltzen plan hau, inspekzioko eta kontentziosoko juzgaduek esan daudiena... Nik beretan inotzut, horregaz ez dauka zer ikusirik. Langile hauek daukien kontratua gaur ez dio obrakoa. Ez die, indefinidoa die, ope bat egin arte. Eta gu dakigula gaur ez da operi momentu honetan. Orduen, zabitze erabiltzen plan hau ondo etorri da, plan hau, ni egaz hartuko udaletxeak ze irizpide daukibi dauen. Ulertuta nahi neike, baina erabiltzen zabitze plan hau... Nik berak ekin ez dauen aiken du Jose Mari, entzunen gure dotzat. Berak ez dauen entzuten, ni pai entzun gure dut. Uste dut, espe, uste dut amaitzu dela, bosketa egingo dugu. Anestu. Galderarekin bari ja erantzun egin dozuz. Nikoa izen dela usten dut, da punto. Amaitzu da. Ez. A ber, ez da euskara plana munduan, a ber, udaletxe honek behingoz, 8 urtetan, edo 5 urtetan, behingoz, bete behar dauen benetan, bai lan ikuskaritzak, bai kontentziosoak esan dago. A ber, bete behar dauen, edo ez, eta a ber, hori benetan plantilla organikoan egon behar da ero ez. Eta gu gauza gure esatia. Euskara plana, gu ez gara sartuko hortarako daz teknikarixak, zen nik uste dut euskara zinegozia zarela, baina langile batzuk hortarako daukela udaletxeak, bai, gauza batzuk markatzeko, hildo batzuk, legea zein dan, ez? Orduan, bueno, zinegozia daukileke, baina langilea zeuzetarako daz, ez? Baina, euskara plan hau, haber, erabili behar dan, justo, eta kasualidadez, elako bi delegatu lan barik usteko. Orduen, eta nik gurot erantzuna, Nik uste dut, nik betzetan dut geusek argi geratu die, zuk niko ondoa salduz. bete behar da! Jon, bosketa ingo dugu. Erantzun, bestela kakain da bildurtu eta punt, plenu aukautzat eman. Venga, hortan, askar. A ber, proposamen honen aldekoak, Bildurtiz. kontrakoak, Kakain da sabete eta erantzun, langileen kontra, hemen erraza da egin. azten señorik, De eskerti arrata sozialista, hoi tuko egin. Me cago en la puta, Ona, Muy bien! Ez, bakarri gauza bat esango dut, kaleratuko dan guztiari kontrastatzie eskatzen dut. Kaleratuko daben guzti honi kontrasti eskatzen dutzat neurekin. Bai, zuek kaleratuko dozuena kontraste bat dauka neuregan. Eta baliabide izango dozu esan komunikabideak izan daizela informazio guztia. Bueno, guztxe zelako zirku egin dugun hemen. Benetan, beti errespetan du dana, baina, bueno, ikus dugu hor ordezkari batzuk errespetari bapeste dugin, edo zer esaten, berbaitzen jenti egon dain hemen ezpe edo besteren bat, eure sartzen, da bueno, batzuk olakak gara, da punto, gu segiduko dugu pleno gai ordenagaz, eta lastime bada, ze geuseko lan ez dire konpontzen inoz be. Geusek berbainde arregletan dire, eta espek esan deu, zelane dauen egun bet sindikatoan ordezkarizeri euren ekarpenak eta entzuteko, eta ukusteko, eta, bueno, hau zirku mediatikoa monte deue, zengo duzua, holakoa dire, geusek. Beste barik, gu jarraitxungo dugu, lehengo puntuen bosketa dugu, beste dut argi geratu dila geusek, eta,
bueno, imozino bidauz, edo zer dago? Bai, Adierazpena. urrengoa pasealekua dela eta udalbatzak adosteko puntu. Bale, jarraitxun dugu. Bai. Bueno, hau adierazpen bata, eta laburra da irakurri egingo dut. 2007 urtetik, hainbat izan dira herrian entzun eta udaletik, talde politikoetatik, zein eragile desberdinetatik, paselekuerako proposatu diren erabilerak. Gernikarron behar izanei erantzuna bilatu nahian, hutsuneak identifikatu eta proiektu desberdinak irudikatu izan dira. Hau dela eta pasealekuarentzako adostutako erantzunak lortzea helburu izango den parte hartze prozesu bat abiatu nahi dugu pasealekua bere kokapenagatik, historiagatik, izandako erabileragatik eta bere izaeragatik Gernikarrentzako oso espazio esanguratsua da. Herri erdian kokatua, 1997ko bombardak eta ondoren zutik iraun zuena. Urte askoan eskola izandakoa eta beti herritarrentzako topagunea. Ume, heldu zein nagusi. Hau dela eta danon artean adostutako planteamendu komun bat lortu eta erabilpena ematea beharrezkoa dela uste dugu. Eta horretarako, ordezkari politikoek ere bertan parte hartzea oso garrantzitsua da. Prozesu honek ez du kolore finko batekoa izan nahi. Pasealekuarekiko sentikorra den herriaren lagin bat osatu nahi da. Lagin horrek herriaren errealitate osoa irudikatzen duelarik. Helburua beraz, ez da prozesu honetan ahalik eta jende kopuru handienak parte hartzea. Sentsibilitate ezberdinetako ordezkari kopuru handienak parte hartzea baizik. Honen lorpenean udaleko talde politikoen babesa izateak eragin zuzena du. Prozesuaren koherentzia bermatzeko, bide parte hartzailea eta errealitate instituzionala bateratu nahi dira. Instituzioekin lehen momentutik, elkarlanean abiatu nahi da helburu komun bat bilatzeko. Hau horrela izan dadin, udal ordezkarion lankidetza eskatu nahi dugu ondoren adierazitako puntuak onartu ditzazuen proposatuz. Parte hartze prozesua sustatzea eta prozesuaren parte aktibo izatea. Ez komentatu honen inguruan komentatu gendun batzordean, kultura batzordean. Bakarrik esan, egon ginela, zuek egon zinen moduan eurekin, arduratu dan enpresakoekin, uste dut direla bi soziologo eta bi arkitekto edo olakoren bat, eta, bueno, komentatzen egon ginen parte hartze prozesu honen inguruan gora berak eta eure proposatutakoa, bueno, gauza batzuk kendu, beste batzuk ipini, ekarpen batzuk egin, eta, bueno, adostu dugu prozesua zelan ipini martzan alderdi politikoen aldetik behintzat, ez da? Zertara konprometitzen garen. Parteidetzaren alde gauz, badakigu ez dala erreza prozesua, ez dala erreza izango, ez da bardin planteatzea parte hartze prozesu bat eraikuntza baten, okupatu bari dagoen eraikuntza baten edo pasilekuan. Pasilekuan badauz zerbitzu batzuk kokatuta, batzuk bestea baino pisu gehiago duke jentenen aldetik, erabiltzaileen aldetik, eta ziur oztopoak agertuko direla, baina, bueno, horren ganetik ia adostasunetara kapaz garen heltzeko, ez da? Bueno, ez dakigu, baina, bueno, jakingo dugu, noiz ze presupuestoa daukan, eta hori, baina, bueno, bat gatoz prozesuarekin, eta gure ekarpenak egingo duguz. Nik benetan nik ondo ikusten dut. Zeran hartien hartzen den erabaki bet, eta Luisek esan duen moduen, danok adostuti horren erabilera, nimetan dut, etorkizunera begire ona izango dela. Hau, boskatu, edo beste barik, adostu, aldarrikapena. Bueno, EH Bilduk aurkeztutako mozioa.
Gernika-Lumoko udalaren osoko bilkurari aurkeztutako mozioa. Etxerat euskal preso politikoen zeniden elkarte den inean, behin eta berriz salatu du salaketa politika. Sakabanaketak, euskal presoak euren ingurumen sozial, kultural eta afektibotik 100 kilometrotara egoteaz gain, bestelako egoerak erretzen dituen markoa osatzen duelako. Erasoak, isolamenduak eta espetxeraturi dauden pertsonei eragiteaz gain guri ere euren zenide eta lagunoi eragiten diguten bestelako eskubideen urraketak. Gure elkarteak, azkenengoko 2 urteetan espetxeetan ematen ari den tentsionamenduaren areagotzea eta espetxeko bizi baldintzen okertzea salatu du, eta haren jardueraren bukaeraren berriarekin kointziditu izan duena. Oso kezkagarritzat eta larritzat jotzen dugu egoera hau. Bai gure zenidei eragiten dien heinean, baita jokaera honek azalerazten dituen interes politikoengatik. Marko honetan kokatzen da Sevilla Biko espetxeko kasu zehatza. Zeinek bertan espetxeratuak dauden gure zenideak mugagabeko goze greba batera behartu dituena. Goze greba hau, zein espetxean egiten den beste edozein ulergaitza da. Espada presoek eurek burua behartuta ikusi dutelako muturreko egoera batean, non aurre egiten saiatzen ari diren arazoen aurrean bestelako konponbideak erabat agortuak daudenean. Sevilla Biko espetxeko kasuan, duela 4 urtetatik ona, luzatzen den tentsionamentu baten ondorioz dator. Egoeraren larritasuna handitzearen arira, espetxe zuzendaritzarekin izandako elkarrezketa eta saiakerek, egoera bera luzatzea besterik ez dute lortu. Konponbiderako inongo aurreikuspenik gabe. Haien aldarrikapenak eskubide oinarrizkoenetan oinarritzen dira. Berezkoak dituzten eskubide batzuk. Baldintzetara edo ordainetara lotu ezinekoa. Espetxea da hain zuzen ere haien segurtasuna, haien osotasun fisikoa, haien osasuna eta dagozkien eskubideak zaindu behar dituena. Beraz, erabateko ardura du eskubideen urraketa jarraiei eta sistematikoei dagokienez. Naiz eta egungo legerian zein espetxa arautegian isolamendua oso egoera zehatzetarako gordetzen den neurri bat izan, bai erregimenari dagokionez zein zigor neurri bezala, eta mugatua izan behar duen gure zenide eta lagunei bizi erregimen gisa aplikatzen zaie, mugagabeko iraupena duena. Sevillako espetxean gure zenideek dagoeneko 4 urte daramazkite isolamenduan, inongo jarduererako aukerari gabe, eta salbuespenezko neurriak biziz. 2 egunitik behin 26 ordu pasatzen dituzte jarraian ziegan. Aipatutako guztiagatik, Gernika-Lumoko udalbatza honi hitzarmen hauekin bat egiteko eskatzen diogu izango da. Bat, Espainiako gobernuari sakabanaketa politikaren amaiera eskatzea. Izan ere, sakabanaketak presoa beren ingurune sozial, kultural eta afektibotik milaka kilometrotara urruntzeaz gain, erasoaz, isolamendua eta bestelako eskubidurraketak ahalbidetzen ditu. Eskubidurraketa hauek presoi eragiteaz gain zenide eta lagunei ere zuzenean eragiten dietelarik. 2. Sevilla Bi espetxeko zuzendaritzari eta Espainiako espetxe erakundeetako idazkari nagusiari bertan dauden beste euskal presoek pairatzen dituzten muturreko bizi baldintzekin amaitzeko eskatzea. 3. Oinarrizko giza eskubideen errespetua defendatzen dugun heinean bat egiten dugu presoen eta euren zenideen eskaerarekin. Mugagabeko isolamentuarekin amaitzea, euskal preso politikoak batera egotea, oinarrizko eskubideak errespetatzea eta etengabeko jasarpen eta erasoekin amaitzea. Eta azkenik 4. Gernika-Lumoko udalak herritarrei mozio honen berri eman eta giza eskubideen eta bakearen defentsan antolatzen diren dinamiketan parte hartzea gonbidatuko ditu. Bai, geure taldetik horreko mozio alternatiba bat aurkezten dugu. EAJPNV-ren udaltaldeak aurkezten duen mozio etak bortzasko jarduna utzi osteko espetxe politikaren inguruan.
etak bortzakeria bertan bera utzi izanak, bestelako errealitate soziala definitzen du. Testuinguru honetan, espetxe politika garrantzi berezia hartzen du normalizazio bidean aurrea egiteko elementu den aldetik. Legeriak eta espetxe politikan egingo den aruzko interpretazioak gure aburuz honako oinarriei erantzun behar die. Realitate sozialera egokitzeko printzipioa. Kode zibilaren 3. artikuluak ezartzen du, arau juridikoak interpretatuko direla, aplikatu behar diren garaiko errealitate sozialarekin, bat eginik. Etak bortzasko jarduna bertan bera utzi izanak, realitate sozial berria definitzen du. Aruzko interpretazio horrek argitzea gomendatzen duena. Normaltasunezko eta ez salbuenezko printzipioa. Ikuspuntu demokratikotik salbuespenezko estandarrak ez dira gomendagarriak. Normalizazio eta baketze egoeran are gomendagarriagoa da zigor eta espetxe normalizazio ereduak aplikatzea. Biktimen duintasuna errespetatzeko printzipioa. Ezin dugu etorkizuna eraiki, iraganean ezer gertatu izan ez baliz bezala. Espetxe politikaren egokitzapena arautu beharra dago, baina giza eskubideen urratze bakoitzaren ostean dagoen ardurak argi eta garbi ustea eta merezi den ordaintzea eragotzi gabe. Normaltasun sozial eta eskuzabaltasun printzipioa. Hainbat hamarkadaren buruan, historiak aurrez aurre uzten digu bakea lortzeko ardura. Egiteko honen balioak, normaltasun eta eskuzabaltasun demokratikoa lortzeko ahalegina eskatzen digu denoi, aldi zaharrari atea izteko eta berria finkatzeko. Aurkeztutako hori guztiagaitik, EAJ-PNV-ren udal taldeak osoko bilkuran eztabaidatzeko aurkezten du honako mozio hau. Gernika-Lumoko udalak erakunde eskudunei eta hauen artean Espainiar gobernuari eskatzen dio presoak beren ohiko egoitzatik hurbil dauden espetxeetara hurbiltzeko prozesua hastea. Espetxe legeriak berak hala ezartzen duelako. 12.1 artikulua. Gernika-Lumoko udalak erakunde eskudunei eta hauen artean Espainiar gobernuari eskatzen dio espetxe araudiko 104.4 artikuluan ezarritakoa gaixotasun larriak edo sendaezinak dituzten presoei aplikatzea. Gernika-Lumoko udalak erakunde eskudunei eta hauen artean Espainiar gobernuari eskatzen dio 1.2 artikuluan ezarritakoa aplikatzea. Lehen legez kanpoko jotzen ziren, baina orain legezko jotzen diren jarduera politikoengandik kondenatuta dauden presoei. Gernika-Lumoko udalak erakunde eskudunei eta hauen artean Espainiako gobernuari eskatzen dio, zuzenbideak hala ezartzen duelako presoi espetxe araudiaren arabera dagozkien onurak normaltasun eta tratu berdintasunez aplikatzea. Espetxe araudiko 4.2 artikulua. Gernika-Lumoko udalak Eusko Legebiltzarrari eskatzen dio oizkanpoko espetxe onura jasotzeko edo gizarteratzeko prozesuak arintzeko baldintza zehazteko akordioa sustatzea. Eta amaitzeko, Gernika-Lumoko udalak akordio honen berri emango die Eusko Legebiltzarraren bake eta elkarbizitza ponentziari eta Eusko Jaurlaritzako bake eta elkarbizitza idazkaritzari. Bueno, zein dugu honekaz banamanan boskatu edo adostu barribet da bizekaz edo zuek hartzen duzuen erabakize. Hori aipatu dugu bozeramaileen batzordean, ia posible esan biak etxartatzea, puntuak, boskatu behar diezen puntuak, baina zuek esan duzu igual ez ez. Beraz, EH Bilduk aurkeztutako mozioaren aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, eta EAJ-PNV udaltaldeak aurkeztutako mozioaren aldekoak aho batez onartzen da.
Eskariak eta galderak. Bueno. Ya que no hemos visto cumplido el ruego que formulamos en el pleno de octubre, en el que solicitábamos que en el próximo pleno, no hubo en noviembre, por lo tanto tenía que haber sido en este de ahora de diciembre, que se tratara y se debatiera en el pleno la situación del Consorcio de Aguas de Busturialdea, pues querríamos saber, ya que no aparece como punto, por lo menos una pregunta, y lo que queremos es conocer cuál es, cuando menos, la postura del alcalde representante en el Consejo General del Consorcio de Aguas de Busturialdea, ya que no ha asistido a las dos últimas sesiones, en relación a los cambios que se están produciendo y sobre todo en relación al proceso de internalización de los servicios de las depuradoras de aguas residuales. Igual zuke iritzizek gero, mortik, lehenengo taldearen iritzize emoteaetik gauza bat esan. Ur-partzuergoari dagokionez erabakiak eta hartzen dira horretarako soberanoa den erakundean, da, Busturialdeko Ur-partzuergoaren kontseilu orokorrean. Eta hor plazaratzen diren iritziak dira han ordezkatuta dauzen taldeen iritzizek. Hori alde batetik esan. Gero, bolo-bolo ibili da gai hau prentzan, eta bolo-bolo ibiltzen direnen gaiek kusurrek ez dutez esango, baina egi osoak ez dizen gauza asko esan dira. Eta horre internalizazio edo leheneratze prozesu horri buruz, gauza asko izan dira, ez zehatzak. Eta hor, geure apostue, BH Bildu eskualdean eta herrialdean eta Euskal Herri osoan daukan apostue da zerbitzu